Gaur, Audacity ikusiko dugu, batez ere, oinarrizko ezaugarriak. Audacity audioa editatzeko eta grabatzeko programa askea edo librea da. Grabatzeko, botoi gorri honen bidez, klikatuz grabatzen dugu. Adibidez, Audacity programarekin besteak beste honako hauek egin ditzakegu. Mikrofono baten bidez, zuzeneko audioa grabatu, zintak edo grabazioak soinu digitalera edo CD-era bihurtu, MP3, WAV edo beste audio artxiboak editatu, mota eta neurri ugaritako soinuak moztu, kopiatu, elkartu eta nazkatu, audio grabazio baten tonua edo abiadura aldatu, audio artxibo bat webgunean sartzeko aukera dugu baita. Esan beharra dago baita, zuen mini ordenagailuetan, hau da Eskola 2.0 ordenagailuetan, instalatuta duzuela. Baita, nahi izan ezkero etxerako edo beste ordenagailuetan erabiltzeko, portabletan aurkitu zenkiez sarean bertan. Behin, grabatu ondoren zati hori, geldituko dugu botoi hori honek klika emanez. Ikusten duzue, hau izango litzateke grabatutakoa. Hemen, mugitzen dugu, hemetik, eta grabatutako guneak hauek dira, baina espektro nahiko txikia da. Orduan, hori da gure mikrofonaren volumenaren arabera. Orduan, kasu honetan, nik egingo dudana da, handitu soinu hori. Horretarako, egingo dutena da, lehenengo eta behin aukeratu osoa. Bai? Edo honela arrastratuz, azkenera arte, edo editar, seleccionar todo. Bai. Behin aukeratu ondoren, efekto amplifikar emango dutzagu. Eta hor, igon egingo dugu pizka bat, eta orain ikusten duzuenez, espektroa pizka bat handiagoa da, hau da, altuago entzuten da. Bai? Kasu honetan, hau da, nik grabatu dudan pizkatxo bat. Hemen, ikusteko, batzutan komenigarriagoa da zuna, zabaltzea edo estutzea. Hemen ikusten dut beste era batetan. Eta nik zabaldu lan egiteko grabazioaren barruan, nik zuma ampliatu edo handitu egingo nuke. Bai? Honek zatiak izango litzateke ez, isilguneak edo berba egiten ez dodazen guneak. Eta beti, normalean, hasieran egoten da, edo komeni da baita ere, ez hastea grabatzean botoiari emonda segidan, pizka bat itxarotea. Bai? Orain, entzuteko gure grabazioa, botoi berdeari baino ez dugu emondea. Bale, orain geldituko dugu eta esaten dugu, aurreko zati hau nik ez du nahi entzun edo nahi dut moztu. Besterik ez da egin behar. Aukeratu, klikatuz, ikusten duzu, klikatuz eta aukeratzen dut hasierako gune hori. Eta pizka bat gehiago. Nik adibidez hori ezabatu nahi dut. Egiten dut. Edo bai, editar, borrar, zati hori, edo baita ere, hartasieri emonda. Orain, kendu egingo zati hori. Pentsatu orain, nik zatitu egin nahi dudala, edo banandu, pistetan banandu. Nik grabatutakoa pista ezberdinetan. Hau da, guk kasetetan ikusten dugun moduan, bat, bi, hiru, track, edo, nik hemen oso bat egin dut eta pistetan banandu nahi dut. Horretarako, egingo nukena da, aukeratu, imaginatu hau dela pista bat, zati bat. Egin eike
edición, cortar, hemen ikusten duzue, eta gero, nik zabaltzen dut beste pista bat, eta edición, pegar. Bean, itxatzi egin dut. Orain, nahi dut beste zati bat ere moztu, imaginatu, hau dela. Esan dugu, edición, cortar, eta kasu honetan, edición, pegar. Ikusten duzuenez, azpian, badoa pistak edo zatike itxatzen, bale? Egingo dugu berdin, beste zati batekin, aukeratzen dugu, eta suposatzen da hemen amaitzen dela, berdin, edo cortar honekin, edo edición cortar, kasu orain honekin egingo dugu, eta gero emongo dutzagu editar, pegar. Hemen ditugu lau zatitan bananduta. Nik honek zatiak mugitu edo hobeto lan egiteko mugitzen ditut. Orain, ia zer gertatzen da. Nik hemen jartzen naiz. Ikusten duzuenez, zatiak batera entzuten ditut. Zergatik, biak dauzela leku berdinean. Hau izango litzateke denbora. Eta danak daude jarrita 0-0an, hau da, hasieran. Beraz, nik entzuterakoan, danak batera entzungo dituz. Hori konpontzeko, lehenengotan, egingo dut, txikitu pizka bat gune. Zer egiten dut? Nik hau, aukeratzen dut, bigarren hau, eta mugitu egiten dut. Bai? Horretarako daukagu tresna hau. Nik honekin mugitu egiten dut. Beste aukera bat, zein izango litzateke? Nik aukeratzen dut berriro ona, aukeratzen dut gune hau, imaginatu, nik nahi dudala hau aukeratu. Eta egiten dut mugitu beharrean, kopiatu edo moztu, noa bigarren honetara, eta orain itxatzi egingo dut. Eta orain, ikusten duzuenez, hemen egon dena hemen itxatzi du, honen atzean. Hau, kenduko dut hemen klikatuz, eta beste zati hau, orduen hau ere, kasu honetan entzungo ziren batera. Orduen, edo hau mugitzen dut, edo eramaten dut gora, hirugarren zati hau, aukeratu, moztu, banoa ona, eta esaten diot, itxatzeko. Edición, pegar, edo kontrol V. Orain ditugu, hemen lehen grabatutakoa beste orden batetan. Eta azkenik egingo dugu berdina, azken zatiarekin, berriro. Edo edición, cortar, edo bertotik, eta bertora noa, eta orain edición, pegar. Orain egin duguna da, nik grabatu dana, orain zatitu egin dut, eta beste orden batetan jarri ditut danak segidan. Ia orain entzuten dugun. Egin duguna da, horrek zatiak beste lekuetan, denporan beste lekuetan kokatu. Printzipioz hau da grabatzeko eta ez dauka beste misteriorik. Orain, egin behar duguna da gorde. Bi aukera ditugu. Nik momentu honetan gordeko dut, beste hurrengoko baten jarraitzeko, ze ez dut amaitu lana. Orduan, guardar proiektu emon da, eta hemen agertzen jat, esanez, Audacity proiektua grabatutakoak bakarrik zabaldu aldirela programa honetan. Horregaitik esan dutzu edana, lame horren bidez, beste formatuetan esportatzeko komeni jaku. Kasu honetan, ez zait inportaz, hau da bakarrik ez dudalako amaitu lana eta hurrengo batean jarraitu behar dudala. Orduan, Audacity programaren bidez zabalduko dut. Nik esango dutzat, baietz, onartzen dudala. Eta hemen beti bezala
ematen doz zer ruta, non gordeko dodan. Nik orain, adibidez, esango dotzat, gorde nahi dudala, ekipoan, eta baita nire pendriven. Formakuntza, eta adibidez hemen. Eta emango dotzat, oinarrizko izen bat. Oinarrizko tutorial. Adibidez. Bale? Gorde egingo dut. Nik orain zarratzen badut, urrengo baten jarraitu egingo duke. Nik orain, zarratuko ditut, nik orain uste dut amaitu dudala eta ondo dagoela ja grabatu dudana, orduan, esportatuko nuke MP3 gizan. Hau da, gero beste erreproduktore batetan entzuteko, edo baita web orrialdera igoteko. Badauz beste aukera batzuk, adibidez, WAP fitxategi moduan gordetzea. MP3an konprimiduta dago, gutxiago okupatzen du. WAP izango litzateke CD normaletan gero gure erreproduktoretan entzuteko. Adibidez, hemen agertuko da, eta beti bezala esaten dozte non nahi dudan gorde. Nik ruta emango dotzat, adibidez, kasu honetan, bai, formakuntza, eta oinarrizko tutoriala, izen berdina emango dotzat. Eta emango dotzat, guardau. Konturatuko zari, orain, hemen ipintzen dauela, ze formatuan gordetan dudan. Emango dotzat gorde, eta hemen agertuko jat, hiru etiketa egiteko. Hau da, aparatu modernoetan, nik pistaren informazioa emoten tozko, hau da, nork, adibidez, audio edo musika CD-tan agertzen da izenburua, nork kantatzen duen, edo artistaren izena, edo albuna. Nik nahi badut hori grabatzen dut, ipintzen dotzat izen bat, edo bestelan afektaren mondan nahiko izango zen. Eta orain, esportatzen ari da MP3 formato. Bueno, honekin amaituko dugu saio hau.